Kaixo, ongi etorria, funtzio kuadratikoak errepasatuko ditugu. Orduan gogoratu bere forma orokorra hau dela, i berdin a ixa ber b gehi b ixa gehi c. B eta C izan daitezke 0, baina A ez, bestela funtzio lineal bat ateako litzaiguke, lehenengo mailakoa. Zer gertatzen da arekin? Bi puntuak hauek dira. A baldin bada positiboa, 0 baino handiagoa, parabola hola ateratzen da. Eta orduan hemen minimo bat izango genuke, erpinean. Eta baldin bada A negatiboa, hola izango litzateke, beruz behera adarrak, eta izango genuke maximo bat. Erpina kalkulatzeko hau erabiltzen dugu. Minus b zati bi bider a. Beste bideo batean azaltzen dizut nondik datorren formula hori. Eta i aurkitzeko ordezkatu beharko genuke Ikusiko dugu nola egiten den. Eta gero bestetik, non erabakitzen du ordenatu ardatza? Ixa 0 denean, C altura hartzen duenean. Hola baldin bada, eta baldin bada C, hortik pasatzen da. Horrela pasatuko da, edo horrela pasatuko da, baina beti C puntu hortatik. Orduan, guretzako C oso importantea da. Funtzio honekin hasiko gera, zenbat balio du A-k? Bat. Eta B ez dago, eta C minus lau. Orduan, B ez badago, erpinentzat oso errez kalkulatu dezakegu. Ze esan dugu formula hau erabiltzen dela, ezta? Eta B ez badago, zenbat balio du ixak? 0, ezta? 0 zati zenbaki bat, 0. Orduan, guk badakigu ixa 0 denean hor dagola erpina. Orain, ordezkatu behar dugu 0 hau hemen. Jartzen badugu, i berdin 0 berdi ken lau, atatzen da minus lau. Orduan, erpina hemen dago. Ixa 0 balio duenean, ik minus lau hartzen duenean, hau jarriko dut. 0 minus lau. Eta beste galdera, gure funtzioa zer da? Positiboa edo negatiboa? Positiboa, ez da? A positiboa da, horrela da. Beraz, erpina, hoi, zein izango da? Maximoa edo minimoa? Minimoa. Positiboa delako, horrelakoa da. Orduan jarriko dugu erpina hau dela eta hori da minimoa. Orain ikusi behar dugu ixa ardatza non ebakitzen duen eta i ardatza non. I ardatza jakiteko non ebakitzen duen zer egiten dugu? Ba, jartzen dugu i berdin 0. Bestela ez dugu aurkituko. Orduan, zer egingo dugu? Jarri berdin 0. 0 berdin, ixa berdin, ken lau. Bueno, hau nahiko erresa da, ezta? Minus hau pasatzen dugu aurrean, lau. Jartzen dugu erroketa moduan, eta bi soluzioak izango litzateke bi eta minus bi. Bi puntu ditugu. Orduan, aurkitu dugunean hori, goazen hemen jartzea. Zein dira ebatidura puntuak? Ixak minus bi balio duenean, i 0, eta ixak bi balio duenean, x 0. Bi puntu hauek dira ebatidura puntu. Eta i ardatza nun ebakitzen du? Ba, i ardatza ikusi dugu. Justu hemen, 0 minus lau. Funtzioa zailagoa izango balitz, jarri beharko genuke ixa berdin 0 eta ordezkatu eta ikusi nun dagoen, ezta? Orduan, ata zaigu hau, 0 minus lau. Honera iritsi ondoren, egokiena izango litzateke taula bat osatzea eta parabola grafikoan irudikatzea. Orduan, jarriko dugu ixa eta i, baina jakin behar dugu ze balio eman. Nola jakiten da hori? Joaten gara erpinera. Ixak zenbat balio du? 0. Orduan hartuko ditugu batzuk txikiagoak eta beste batzuk handiagoak. Adibidez, hemen jartzeko dugu 0, bat, bi, hiru, eta goraka minus bat, minus bi, minus hiru. Erdian jarri dugu, erpina. Orduan, 0 balio duenean ixak, x zenbat balio du? Hori badakigu, minus lau. Hauek ere badakizkigu, ezta? Minus bi denean, 0. Bi denean, 0. Orduan, bata falta zaigu bakarrik, minus bat, bat, hiru minus hiru. Hasiko gara positiboekin. Ixak balio badu bat, ordezkatu egiten dugu. Bat ber bi, ken lau. Hori zenbat da? Bat ken lau, minus hiru. Eta beste gauza bat gertatzen da, hemen ordezkatzeakoan ere, zenbat atako zaigu? Minus 3. Ateatzen dira beti berdinak, alde batea eta bestea. Aurkitzen badugu beti erpina, eh? Oain hirukin zer gertatzen da? Nik ordezkatzen badut hirukin, hiru ber bi ken lau, hoi da, bederatzi ken lau, bost. Zer gertatuko zait hemen? Berdina, begira. Jartzen badut minus hiru ber bi ken lau, hau da bederatzi ken lau berriro. Orduan, komeni zaigu jartzea beti erdian erpina, eta gero ateratzen zaizkigu simetrikoak. Orain bai irudikatu dezakegula. Hasiko naiz erpinarekin, ixa zero denean, hik balio du minus lau, hor dago erpina. Bat denean minus hiru, hemen. Bi denean zero, hiru denean bost. Hortik horrela. Hemen ditugu puntu batzuk. Eta orain ezkerraldeko adarrekoak. Minus bat denean hiru, altura berdina hartzen dut ikusten, hor dago. Minus bi denean zero, eta minus hiru denean bost. Elkartzea falta zaigu bakarrik. Orain bai bete dezakegu hau errezago, ikusten dugulako grafikoan nola gelditu den parabola. Eremua zein izaten da paraboletan zenbaki errealen multzo osoa. Ibiltartea minus lautik gora. Orduan jarriko dugu minus lau bada eremukoa, plus infinito arte. Simetria ardatza nun egiten du? Ixa berdin denean zero. Beherakorra, noiz da behera? Ba, minus infinitotik zero arte. Noiz da gorakorra? Zerotik aurrera. Plus infinito arte. Eta bukatzeko, zer da? Bakoitia edo bikoitia? Funtzio da bikoitia. Ardatza honekiko simetrikoa delako. Eta honekin bukatuko nuke funtzio hau. Hurrengoa pixka konplikatuagoa da. Beste bat arte, agur.